Senpereko Katxalin Elizalde kolegioaren estreinaldi ofiziala izan da asteburuan ikasturte hontan 121 ikaslerekin egin dute sartzea eta guztiak pozik eta harro azaldu dira baldintza biziki honetan ikasiko baitute ikasleek kolegio berrian. Euskal Herriko ikastolen elkarteak ere bertan egin du ikasturte berriaren hasiera ekitaldia. Arratsalde on ikusentzuleok eta berriki plazaratu dira urtarrilean Baionan ezarri zuten algazuaitz esperimentalaren emaitzak. Honen helburua autoek sortzen dituzten CO2 isuriak xurgatzea da. Eta Latinoamerikako kulturari eskainitako festivaletik ere pasako gara gaurkoan. Astera goaz! Urtarrilaren 3an Baionan instalatu zuten Garbier, algazuaitz esperimentalaren lehen emaitza jakin berri dira. Egunean, 3 orduz piztuta egon den auto batek sortzen duen CO2 kopurua adina xurgatzeko gai da bataz beste. Alegia, 50 zuaitzek adina. Euskal Hirigun Elkargoa eta Eusko Jaurlaritzaren sustenguz eta Baionako herriko etxearekin elkarlanean, Bizkaiko Bromalga enpresak garatutako mikroalgen zuaitza irailaren 17an kendu dute, 9 hilabeteko esperimentazioaren ondoren. Latinoamerikako festivalaren 33. edizioa Argentinara begira jarri da eta gaur Olentzeroren Lagunak elkarteak Argentinara egindako bidaiarekin filmatutako transmisioa dokumentala eskainiko dute. Euskal kultura eta batik bat Olentzero bertan ezagutarazteko egindako bidaitik egindako lana da hau. Aitzol Salaberria Goñi Olentzeroren Lagunak elkarteko presidentearen eskutik besteak beste. Dokumentalaren ostean, Argentinako euskal diasporaren inguruan mai inguru bat ere izanen da, eta argentinarrak eta euskaldunak familiako historia bat izenburu duen dokumentala emanen dute Biarritzeko kasinoko enbaixadoreen gelan, Pantxix Bidart musikariak lagunduta. Bestalde, asteazkenean 6 goiti Ipar Euskal Herria eta Argentinaren arteko lokarriak betikotzeko errukbiak izan duen garrantzia izanen dute izpide Serge Blanco kirolari ohiaren parte hartzearekin antolatutako solasaldian. Izan ere, errukbi jokalari argentinar asko heldu dira Euskal Herrira profesional gisa jokatzera eta horrek eragina izan du kirolari zein kirolzaleen arteko harremanak errotzen. Ikastolen elkarteko ikasturte berriaren hasiera ekitaldia eginda Senpereko Katxalin Elizalde kolegioan. Seaskako 5. kolegioak iaz zabaldu zituen ateak, baina ofizialki asteburuntan inauguratu dute. Baditugu 131 ikasle, errezibitu ditugu beste 50 ikasle berri aurten, eta heldu den urtean beste hainbeste izango dira, orduan gutxi gora bera 200 ikasleren bueltan ibiliko den kolegio bat da, kolegio honetako familiak etortzen dira gehien bat Sara, Senpere, Azkaine, eta hor baditu ere Basusarri, Ahetze, Arguna inguruetakoak, eta baditu ere Nafarro aldetik Urdazubi, Zugarramurdi ingurukoak. Beraz, oso, nola esan, oso naturari, laborantzari, abeltzaintzari lotutako profil bat badugu, eta pixkat zibururekin aldatzen den zerbait da, ze han kostaldeko jendea iniz bagenuen, eta bada. Eta hemen pixkat barnekaldea edo entrekostako jendea badugu, eta egia esan, gu bizik konten. Pozik eta harro azaldu dira baldintza biziki honetan ikasiko baitute ikasleek kolegio berrian. Baitugu ikastolandara bat, balintza askitxarretan direnak, moldatzen gira beti prefabrikatuekin edo egoitza zahar batzuekin, baina noiztenka lortzen dugu balintza duinak eskaintzen gure ikasleai, hortarako laguntza iniz behar dugu, ezin dugu proiektu horiek bakarrik eman, baina noiztenka hemen bezala, oskola politak egiten ditugu, lan balintza egokiak, ezagupen edera ematen dugu egiten dugun lanari, ezagupen edera ematen dugu euskarari, beraz behar ditugu horrelako proiektu ederak, baina badugu lan ikastolak guziak hain eder bilakatzeko. Guretako bizia orain hasten da, eta dinamikoan gira, konten gira, proiektu edera dugu, burasuak eta ikasle eta erakasle, orduan nahi dugu segitu, eta nahi nuke bukatu, pentsamendu tipi bat ukanez, borrokan nahi diren guzieri, bukale, ataratze aloze arte,
Gazteizetik ere pasturik, orduan hala, gure helburua guziena da Euskara. Aurten ere baso euskaraz egiteko borrokak jarraituko du, eta ikasle konprometituak ez zen jarraituko dute zehaskan. Hor, lasterez badugu azterketak euskarazeko taldeko bilkura berri bat. Horra, ze beti badugu Damokles ezpata hori gure gainean. Eta hori badu alde positibo txiki bat, eta da gure ikasleek biziki goiz badutela nolabaiteko kontzientzia. Euskara zer den, Euskara zertarako dugun, eta Euskara defendatu behar duguna. Elkarlanean egindako proiektua dela nabarmendu dute euskararen aldeko indarra, eta instituzioei beste behin, baliabide gehiago behar direla gogorarazi diete. Nous considérons qu'il faut augmenter Hizkuntza politikan baliabide gehiago beharrezkoak direla badakigu, esan du elkargoko presidenteak. Gu alde gaude eta denei eskatzen dieten gaiamendu bera. au financement de l'Office public de langue basque. Convenu d'apporter l'identique des années précédentes. Departamentua baina aurreko urteetako kopuru bera berretsi du. Ezin baitu aurrekontu gehiago erabilia aipatu duenez, eta finantziazio ereduari begiratu beharko zaiola proposatu du. Apporter ce que nous pouvons apporter. Eta euskararen erakunde publikoaren egoera desblokeatzeko, baita euskararen egoera eztabaidatzeko legebiltzarkide berrien konpromisoa dutela nabarmendu dute. Ikusiko dugu ere, zonban denbora irauten alduen ministro horrek eta gobernu horrek, horren arabera ikusiko dugu ze indar harreman baden Parisan. Barakigu, hemengo diputatuak, hemen bozkatuak izan dien 3 diputatuak, euskararen alde diela, erakutsi dute beren atxikimendua gai hori, atxiki dute beren atxikimendua sehaskari, baitugu erronka handiak. Azterketan gaia, blokatua da oraindik, eta gobernu aldaketatik espero dugu ere aintzinamendu bat basoari buruz, basoa euskaraz egiteko debeku hori kenduko digutela espero dugu. Baitugu beste erronkak ere, hitzarmena, sehaskak ez du gehiago hitzarmenik Hezkuntza Nazionalekin, dola 2 urte berritu behar dugula eta blokatua dela, hor ere aintzinamenduak espero ditugu. Lagunak baitugu Parisan, baina aski ditugu hori ez dakigu oraindik. Euskal Herriko 114. ikastolaren inaugurazio ofizialarekin batera, ikasturte honetarako erronkak plazaratu dituzte. Hezkuntza proiektua berarekin batera, ikasleak erdigunean izanen dituen metodologia berriak, digitalizazioaren erronkak, burujabetza teknologikoa eta batez ere, euskara eta euskal kulturaren transmisio ardatz dituen proiektuan lanean jarraituko dutela nabarmendu dute. Eragile nazionala gara. Beraz, marko nazionalean ere, urratsak eman nahi ditugu, egitasmo berriak martxan jarriz, eta bai lanerako, zein erabakigune berriak sortuz, eta bestetik ere aipatuko dugu ikastolak hezkuntza proiektu bezala, irekia daudela, nahi duen ororentzat, aukera erreal bat izan nahi dugu. Katxalin Elizalde kolegio berriaren ostean, beste lizeo berri bat egiteko proiektua dagoia da denen ahotan. Janus Lesterrekin amaituko dugu gaurko saioa. Bira amaituko du sarri, baina aitzinetik iparraldean hainbat kontzertu eskaini ditugu da osoan zehar. Basusarrin, Bardozen, Karazin, Baionan, Donapaleun, Urketan, Arberatzen eta bar. Bertan EHZ-etan eskainitako irudi hauekin amaituko dugu. Ikusentzuleok, plazer baduzue, bihar arte. Goizero